nik esango luke dudari gabe bloke honetan ikusi degunak balio digula garapen agentziatikan enpresa txikiekin lan egiten degunean daukagun metodika hori hobetzeko, ez? Hori dudari gabe. Zeratikan, batipat bi lerro azpimarratuko edo eta nabarmenduko nik euskera alde batetikan ikusten dut balio izan digula, niri behintzat pertsonalki balio izan ditena, izan da gure rola hobeto ulertzeko, hau da, fasilitadoren rola ulertzeko eta kontziente ez ginean gauzak interpretatzeko. Hau da, azken finean, estrategi desberdinak, pull-push eta gauza horiedanak hori hobeto ulertzeko eta gertatzen zienak, baina hobeto visualizatu alizateko. Eta beste alde batetikan, nik usten dut geure ezagutza hori hobetzen dugun einean, eta geure realitatea, geure fasilitadoren rola garbiago daukagun einean, horrek islada zuzena izango dula baita ere enpresekin egiten dugun lanian, ez? Eta batipat, enpresaren ikuspuntutikan esango nuke ambidestreza konzeptu horrek, baita ere lagundu ditela ulertzen asko, behai edakaten, bi lerrokin jokatu behar hori, ez da? Epe motzekoa eta epe luzekoa, alegi. Blok honetan eman dugun dinamika ni uste oso baliagarria dela diputazioen egin beharrerako, programak zehaztarako orduan eta garatzerako orduan. Aseatik izaten dut hau, ni uste hiru olo maila desberdin behar direlako. Bata, diputazioa dinamika partekatuan zizten dulako, eta hemen partekatze hori gauzatu da era dinamika konkretu batean, eta ez da hori bakarri, baizik eta jaso dugu beste motako nolabait errealitatea, kanpoko eragileen iritzia, eta horrek oso baliagarria gungo egoeraren diagnostikoa asko sobeago egiteko. Eta ez bakarri ezautzea eta diagnostikoa, baizik eta ni uste dut daramagun dinamikan badau beste pauso bat eman duena eta niretzako igual balegarrian dela, bestea pasata gero, eta proposamenak. Ez da bakarri diagnostikoa da, baizik eta indigute proposamenak. Nola hobetu leike, edo nola lotu leike gure programak nolabait enpresa txikiekin. Nola heldu hobeago eta era eragikorra enpresentzat, enpresaekin, eta era alderatzi enpresak nola hurbildu gure programetara. Alderatzean uste oso baliagarria dela.